Eskerrik asko Iñaki, eta mila esker denoi ona inguratzeagatik. Bueno, labur-labur gauza asko konpartitzen ditut nik aritzekin, besteak beste zuzenbide karrera guztiz probetxugarria elkarrekin nozitu genuen 5 urtez. Liceoan ere, bueno, ez geunden gela berean, baina pasilloetan nik daukadan biziko oroitzapena berea da, jokei makil batekin, pasilloan bateti bestera, dinbi danba, norrote dau, ez? Kirolzale amorratua ezagutu nuenik poeta baino lehenago. Eta egia da baitare oso idazle versatila dela, ez? Inbiria handia ez dakit hau sekula komentatu dugun, baina inbiria handia ematen didana aritzen ganda, izenburua jartzeko badaukalan olako sena oso berezi bat. Uste, azkeneko urteetako kariño berezia diodan bere liburu bat, ja urte batzu behitu, izatez argitaletxeare ja ez da existitzen, Egurra Pinotxori, da ez? Ez zait, euskal literaturako titulogiako titulo biribilenatako bat, ez? Ziaia aforismo bat ere izan daitekena edo epitafio bat, ba, ez dakitu zundu zer. Arrisku bat ere badu ez, askotan gertatua liburu hori aurre eta gazte literaturako zerbaitekin nahaztea eta etzen inundik ere aurre eta gazte literaturakoa. Baina izenburu hori bai, gaina izenburu hori kurioso esan, ze hasieran ez duen izenburu hori pentsatuta, eta izenburu hori bururatu zitzaidan ipuin bat gehiago idatzi nuen bildumarako izenburu hori ukizezan, esplikazio horrek zentzu izan zezan. Eta bueno, izenburu nik uste bai, deigarrienetakoa dela, naiz eta batzutan gertatu zaidan hori, ba, hau zer da, aurre eta gazte literaturako zerbait edo, eta ez, baina, bueno. Bai, ez da erretxe izenburua jartzea, Aur literatura nahiko sadikoa izango zen edo zen kasutan, eh? Bai, Egurra Pinotxori, en fin. Baina gatozen gaurko gaira eta gaurko liburura, ez? Zer egingo dugu orain opariekin, ba, titulo oso sugerentea duena baita ere, ipuin bilduma Donostia airea irabazi du, Iñakik esan bezala zorionak. Eta, bueno, ikusten duzu, liburu labur bezain mamitsua esango nukenik, ipuin bilduma. Iruditu zait, pertsonaietan, bueno, alenik eta behin iruditu zait dela liburu bat oso gertagarria bezala egin zait, ez? Nolabait, aipatzen dituzun egoerak oso zure inguruko radio batean, edo gure inguruko radio batean kokatzen direla, ez? Oso, hau gertatu da, gertaziteken, gertatzen ari da, orain, gaur, hemen, Donosti inguruan, oso tono sobrio, ez bat ere estridente, ez bat ere fantastiko, baizik eta oso ariketa berezi bat, baita ere kontentzio ariketa bat ikusi dut, fikzioari ez ematea olako, fikzio gehiegi ez dago hemen, ala? Ez, eta egia da, hain zuzen ere, behar badan ere ezaugarri nabarmenetako bat izan da irudimena eta fikzioa, ez? Eta duela gutxi konparatzen nuen entrevista batean ez dut ziatera, hau da zure lehenengo ipuin bilduma tanik, ez? Hoin dela 5 urte atera nuen beste bat. Eta momentu horretan pentsatu nuen, jo, atera nuen beste bat, eta ze diferentea den ura, eta hau, ze diferentzia, oso diferentea dira. Oso, ia. Egurra Pinotxori oso literarioa zan, nik uste horren atzetik zegoela idazle bat, literatura asko irakurritakoa, ez dakit, nik orain zentzu negatiboan ikusten dut, negatiboagoan, zerbait literarioa idatzi nahi nuen. Eta liburura idatzi nuen, ba, bueno, joko literari asko eginez, aipu asko erabiliz, eta pasadira 20 urte, eta, bueno, 20 gutxiago 15, eta liburunekin konturatu nahi, kao, behar bada, diferentzia handiena da, orduko idazleak batez ere zeukan bagaje literario bat, irakurketak, pelikulak, musika, eta 15 urte geroago behar bada ba, bizitza bagaje bat ere pilatu duela. Eta momentu honetan ba, behar bada pixka bat literariotasun hori alde batera uzten dut eta gehiago interesatzen zait ba, bizitza errealean zentratzea eta historietako asko adibidez dira bueno, badaude nolabait autobiografikoak edo badaude norbaite kontatutakoak oinarri erreal bat dute, baina horrekin ez dut esan nahi gaur egun lengua justo
Bilamatasek esaten zuen autentizidadea zala bueno, literaturaren bukaera. Ez zentzu hau beretakoa da, ez? Azkenean niri berdin zait benetakoa den, ez? Nire kasuan topatu dut benetakotasun horretan inspirazioa. Baina, bueno, adibidez, askotan gogoratu naiz Barojarekin, ez? Barojak asko idazten zuen eta idazten zuen zituen gauza asko neurri batean berak ezagutu edo bizitakoak ziren. Orain igual autofikzioa hitz egiten da eta badirudi alako eztabaida badago, autofikzioak nolabait fikzioaren mundua aitu egiten du edo trampa bada edo gezur bada edo aspertzera iritsi gaitezke. Nik uste idazleak beti oki duela bueno, bere burua eta bere ingurua eta bere irakurketak eta neurri batean liburu guztiek dute autobiografikotik zerbait, ez? Egia da kasu honetan autobiografikotik edo inguruko hurbiletik fisikotik gehiago dutela. Eta nera apustu hori izan da, ez? Neurri batean, bueno, garapen bat egon da, eta nahi nuen urtetan asko kostatu zaidan gauza bat, eta da, idazten hasi nintzenan oso zaila egiten zitzaidan Eneko izeneko personaje bat jartzea, edo Maialen izeneko personaje bat, ez dakiz zergatik, iruditzen zitzaidan uretzela literatura. Iruditzen zitzaidan uretzela, ba, ez dakit, kaleko kontu kontari ibiltzeko kontu bat, edo, eta urtea pasa dira eta momentu batean hasi nintzen bueno, proba egiten eta beste gauza batzuk idazten eta eure irakurtzen nuen eta esaten nuen, jo, honek, bai, honek, oain bai, oain ondo ematen dit belarrira, honek funtzionatzen du. Baina konstienten nintzen, oain dela amagosto gehi urte, inundik ere, zitzai dela okurrituko, oso zaila egite zitzaian, eta behar bada horregatik, egurra pinotxori dago girotua, ba, ego Ameriketako ustezko eleku batean, oso zaila egite zitzai delako, orain eta hemen, eta hemen goizenekin, idatzitako zerbait sortzea. Eta orain alderantziz gertatzen zait, orain oso zaila egiten zait, fikzionatzea eta asko zerrexagoa gauza hurbilak edo gertagarriak kontatzea. Pasa daiteke igual exotismotik eta libreskoagoa zen mundu batetik etorri zarela gaur egungo eta orduan zure ustez eta hau da galdera seminario baterako galdera da baina bueno hau ja seminario txoa da esan oso experto asko da bueno hone zein da beraz domestikoa egunerokoa gertukoa gertagarria arrunta den hori literaturan bueno, beste zerbait bihurtzeko modua, formula, estrategia, zure ustez? Nik ezakita asmatu da, no ez? Saiatu naiz. Baina egia da batzutan oso zaila dara esplikatzen undagon muga hori, ez? Nik ipuina hauekin behintzat eta azken bolan idatzi dituenekin oso garbi nuen ipuia azten ari nintzenan edo ipuia guratzen zitzei dena, banekien hau bai, hone funtzionatuko da. Historionek badu indarra. Indarra eta gainera, karo, kontatzen dezunean igual banalidade bat, garrantzirik ez duena, igual ez du funtzionatzen, baina sentsazio nuen historia hauetan atzetik azkenean zerbait zegoela. Beste, gaia etzala, etzala nolabait eguneroko kontuari baizik eta beste zerbait zegoela. Nolabait, ba, adibidez erruduntasuna oso presente dago liburuan. Erruduntasuna, koldarkeria, ez dakit, injustizia. Nik uste nuen, gai horiek islatzen oso onak zirela ipuin horiek. Eta pixka bat, balera esan dugula, libreskoa, garaibatean ere goratzen ez, duela hamabost urte, askoz gehiago gozatzen nuen, Edgar Allan Poe edo Borgesen ipuinekin, eta aldiz, Carver ordun ere oso son handia zuela, eta edo Txekhoven ipuinekin gertatzen zitzaidan, irakurtzen ditula hogei, hogeita gutxi urtirekin, eta esaten, eta zer, ez, ze kontatzen dira, eta hor, ez? Eta horrein pasa dira hamabost urte, eta esate, jo, horrein alrebez, irakurtzen ditu Txekhoven eta Carverrenak, eta esate, jo, ez zehona dira ipuin hauek. Eta aldiz, Poeren ipuinei topatzizkie trampa pila bat, iruditzen zait beti esageratu iten duela, adjetibo pila bat, negatiboak edo oso karrankariak sartzen ditula. Karo, ez dago manual bat da, eta justo honetan zaritu gerena zubiarizkia zubar batzuk, eta egia da, Carmelo Iribarren poetak adibidez, ba bere poemak egia zuta irakurtze zuta, esatezu, zer dauka, zer hitz normala dira, historio normala da, baina uste dut, literatura onak edo behintzat idazle honek, azkenan, bueno, asmatzen dutela, ez dakit nire kasua den, saiatu naiz, asmatzen dutela horrekin, ez, hitz gutxirekin, ez dira kontatzen ari historia hori, ez dira kontatzen ari gizon bat eta emakume bat elkartzen ari direla, ari dira maitasunari buruz, ari dira gauza kontzeptuali buruz ere.
Eta neurri batean nire asmo hori izan, ez? Historia badago, baina atzetik usteet gai bat, gogoeta bat, beste gauza asko daude, eta nik usteet horrek ematen diola indarra, ez? Narrazioari. Arriskua ere badago, eh? Claro, arriskua badago, bazkenean edo zer gauza kontagarri bihurtu, eta bueno, ez graziarik, ez indarrik, ez... Eta ni behintzat saiatu naiz ipuinetan, behintzat ipuin guztiek eukiz ezatela indarra edo zerbait berezia. Bai, azkenean esaten dena, ezer gertatzen da, ezer gertatzen ez denean. Kontua da, koartada horren azpian, ba, ezer gertatzen ez denean, ezer gertatzen ez den, ipuin asko idatzi direla. Ez? Hau da, nola gertarazi zerbait, berez arrunta den historia baten baitan. Ez? Iruitun zait, pertsonaiak askotan daudela zerbait egiteko atakan, ez? Galdezen diote bere buari, izango ote dut nik adorerik hau egiteko, ahultasun une batean harrapatu nahu, esaten du beste ipuin batean. Badago baita ere, automorala edo zerbait justua den zerbait ustez, egitear dagoen personaje horrek pentsatzen duela asko, horrek ze kalte kardakizkioken bere bizitzari, ez? Ataka horretan daude, nolabait atari batean daude pertsonaiak denbora guztian. Eta atari horretan sartu, desartu... Bai, norri batean, nigo garatzen ez, estudiante gemin jenean deretxon, zenbat eta dentzuten nuen, jo, errua sistemaren da. Eta edozein izketaldiren esaldi antologiko bat izan, jo, ezin da zer egin, errua sistemaren da. Eta nire arte beti bezatzen, ojo, sistemarena, gizakiak guk osatzen dugu sistema, guk aldatu dezakegu, eta horrekin bueltaka, azkenan, ipuinetan ikusten hori ikusten da, ez? Baude personaje batzuk, momentu batean, egoera, norai, beraien gaineti dagoen egoera bati aurre egin behar diotenak, arrazoi guztia dute horri aurre egiteko, baina gero oso zaila da, nolabait, sistemari gauzei buelta ematea. Eta personaje gehienak ataka horretan daude, ez? Eta gainean lehenengo eta azken ipuinean oso garbi ikusten da. Erabakitzen badute, beraiek oso garbi dute, erabakitzen badute aurke egitea, beraien printzipio jarraitzea eta koherente izatea, horren atzetik dagona da ingurukoen askotan bueno, alde batera ustea, bakardadea, eta ordu neurri batean, heroia, komilartean heroia izan behar da hori egiteko. Eta azkenean, ba bueno, gu gure bizitzan momentu batzutan erabaki behar dugu zer jarraitzen dugun, edo gure printzipioak edo erosoago zaiguna. Eta gira da oso espezialista gehala gizakiak eroso zaigunaren inguran gure printzipioak ezartzen, ez hori da, zer da zintzu dinaren printzipioak, ba, bueno, erosoen nagoen lekutik mugitzen ez nautenak. Eta ipuinetan protagonistak alakoa dira, ez? Nahi dute aldatu, oso garbi ikusten dut aldatu behar dutela, baina gero oso zaila da aldatzea. Oso zaila da, ez bakarrik gauzak aldatzea zaila delako, ondorio batzu daudelako, eta koste bat. Eta azkenean, koste hori ordaintzeko preste egon behar gera edo ez, ez? Eta hori da erabaki zailena. Aurreneko ipuinean, bueno, gehiegi spoilerrik egin gabe, irakurri, bueno, baina bakarren batek igual, oraindik ez du irakurri. Eta hor badago, bueno, nola erlijio antolatua, eta gure herriko erlijio antolatu indartsuenari buruz, ba, lehen esaten genuen, nola zeharka aipatu gaia handiak modu oso itxuraz tono minorrean, ez hori da, liburuaren, nik uste lorpenik handienetako bat, bada olentzero, olentzero, bueno, benetan ipuin biribila da, ez, era nola olentzeroren kontrako kruzada bat azten duen, Bai, kruzada bat epaitegietara joan da eta baina oso modu realista batean, hau da ez dago. Bai. Claro, azkenean olentzero esaten dugu, baina olentzeroen atzean gauza asko daude. Dago konsumismoa, dago ere olentzero hori barkatzen dizkiogu errege magoei barkatzen ez dizkiogunak. Gero ere hau benetan gertatu zaigu eskolan olentzero eskolara juten da. Eta nik nire burari, eta emaztearekin etxan behin gonden da, justo duela garai hartan zuzendu berrienen horraztu nuen testu bat, esko ikaskuntzarako testu juridiko bat, eta gaietako bat zan hori lautxi prozesua, Italian eskoletan gurutzea jartzeagatik, gurutzea gela neoteagatik,
hori horrek laikotasunaren aurka tentatu bat eragiten zuen, no ez? Eta horren arira, esatu, no, jo, ba, Olentzero eskoletara jutea ere ezote da antzeko zerbait, ez? Eta gaina, Olentzero ez da eskoletara bakarri juten, karameloak ematizki aurrei, eta bueno, horren inguran bueltak hasi nintzen, eta dena esan behar badan, itxikitan errege magoak, neri opariak errege magoak ekartzen zizkieten, orduan beti Olentzero erekiko izan dut, Olentzero izan da azkenan gizarte presioagatik etxean onartu behar izan dudan figura bat, figura gaina, esango nuke, Barojak berak aipatzen du, ez nola, Olentzero zen gauza bat, eta gaur egun kontrakoa da, ez, Olentzero zen personaje bat, zarpaila, beldurra ematen zuena, aurrak izutzeko erabiltzen zena, eta magiagatik, azken 25-30 urtean bihurtu da, ba Papa Noel 2.0 euskaldun bat, ez? Claro, nola irentsi hori, claro. Bestetik ere, esatezu, Olentzero kolokan jartzen badegu, ez dugu bakarrik Olentzero kolokan jartzen, gauza asko jartzen ditugu kolokan, zergatik joan behar da Olentzero eskoletara, euskalduna delako, opariek, eta absurdo horretatik abiatuta, eta behar bada zuzenbidearekin lotura izan duen ipuin bakarra idatzita, ba, erabakino zergatik ez persona batek epaitegietara eraman hori, ez? Gainera, bueno, ipuinan badago, azkenan ere, neurri handi batean gurasoak tradizionalista dira, eta semeak apostatatu egiten du, eta neurri batean ere ikusten dugu ez dala bakarreko Olentzeroen aurkako gurutza da, baizik, eta bere gurasoen aurkako, eta pixka tradizioaren, eta, bueno, iaia rollo freudiano bat ere dago tartean, ez? Eta, bueno, gehiegi esan gabe, baina azkenan egoera horrek jartzen duen zuzen ere, ataka batean, claro, arrazoia du neurri nuzeta, eta ingurukoek ere arrazoia ematen diote, baina galdera da, muturreraino, merezi du muturreraino eramatea gauza guztiak, naiz eta jakin, arrazoia degula, oso zentzuzkoela, merezi du, horrek ondorio batzu dazka, ez? Eta, claro, ipuinean ere aipatzen da, claro, zuek imaginatu, eskola bateko zuzendariaren gana joten bazerate, nik ere imaginatu nun. Baina egin ez. Ez duen egin, baina imaginatu nun eta pentsatu nun nola begiratuko ninduk eskolako zuzendariak, ez? Aizu, kaixo, gauza komentatu nahi zut, Olentzero eskolara etortzea, horrek agian laikotasunaren printzipio urratzen du. Kau, ze esango luke, ez? Kau, eta azkenen oso betikoa da, oso ikoa da gure kasuan, ba, etzea sartuko historia egietan. Etzea sartuko. Eta zenbatetan jokatzen dugu horrela, zenbatetan ez dut dugu zaigun iruditzen, jode, begia da, arrazoia du, baina ez du merezi. Ez du merezi eta ez geha historia horietan sartuko, ez? Eta azkenan, neurri batean, gizartean askotan jokatzen dugu horrela. Gure horrean dazkagun arazo askoren aurrean, men egiten dugu arazo gehiago sortuko zaizkigulako, ez? Eta neurri batean, printzipio iuko egiten diegu lasai bizitzeko. Eraman hauzu pentsatzera, Olentzeroren figuran sakamantekaz bergizarteratu bat bezala. Zakua eta... Bueno, pixkate... Bueno, eta emaztearen amonak eunda bat urte dazka, eta Nafarroan jaio zen, eta Olentzeroaren txazan, ikaskin beldurgarri, esan, bere haotik entzun dugu, Olentzero zen figura bat, sakamanteka zen... oso urbila, ez? Eta, bueno, harrigarria da, gaur egun, ze jiro eman duen oso denbora gutxian, ez? Eta, bueno, nik ez dut ezer kontra Olentzero egotea, ez? Baina, neurri batean galetzen neuruari, eta eskoletara joan behar da, ez? Eta, claro, zergati joan behar da eskoletara Olentzero, ez? Zergati daka monopoli hori, ez? Momentu batean esaten duzu, ipuin horretan, erlijioa kultura da, elkarrezketa batean, ustez zuzendariak esaten dira. Erlijioa kultura da, eta berak erantzen dut, eta inkisizioa ere bai. Ez dakit, gustatu zen. Ez dizut galdetuko apostasia egin haute duzun, ipuin horretako protagonistak bezala, baina bai, jakin nahiko nuke, lehen aipatu duzu gainetik, ez? Autofikzioa eta autobiografia eta bar. Nola, zenbateraino autobiografiak ematen ditu abantailak edo zenbateraino mehatze hori erabiltzea, non daude pudorearen mugak, nola egite duzu destilazio prozesu hori, fikzioaren alambikea, nola erabili zure biografia gero fikzioan izan dadin
eraginkor? Zein dira zure mugak, zure iritziak hor? Bai, hombre, zaila da, azkenean dena historia guztiek ez dute balio, historia guztiek ez dute indarra. Eta gero egia da, bueno, azken garaiotako eztabaida da, ez, autofikzioa, autofikzioak agortzen dute du fikzioa. Nire kaso, hombre, berizi barra, autofikzioa normalean idazlea bera sartzen da protagonistatzat. Nire kasuan ez detori egiten. Abia puntu bat dago, esango nuke reala, ez? Zergatik, ez? Zergatik izan behar da txarragoa liburu batetik abiatzea edo musika besti batek sentiarazi gaituenetik, edo ikusi dugun zerbaitetik, edo kontatu digutenetik. Klabea da gero, hortik sortzen den historiak indarra eduki dezala, ez? Eta, esan dako, horren atzetik ez dadila egon bakarrik anekdota bat, baizik eta egon dadila indarra duen eta neurri batean unibertsaltasun bat duen figura edo historio bat, ez? Eta nega askotan hori, ez? Ez zute dituzu gauza asko eta bere alaitezu, honek funtzionalezake, baina gero batzutan ez dezu ez. Honek ez, baina honek bai. Zergatik ez dago, bueno, artean, literaturan, kulturan bezala ez dago patroi bat, ezin dezu esan, ez da matematika, ez da bigei bilau. Intuizioa da, ez? Eta kasu honetan, oso hurbileko historietatik abiatu naiz, intuizio on bat izan nuelako, ez? Edo zerbaitek esaten zidan, historio horrek funtzionatzen zuela. Eta zaila da esplikatzen, ez? Bigarren ipuina asko gustatu zait, gidoilari bada protagonista. Esango zenuke, zu gidoilari bezala dara egin duzu. Premisa horiek jarraituz, esango zenuke, ipuinik autobiografikoena dela hori edo ez? Ba, behar bada, bai, ez, ipuin horrek badu ere autobiografikotik asko, naiz eta gero egia da, azkenan aldatu iten duzu, esanet, ez da bakarrik, ez da, alegia, azkenan etzera kontatzen ari zuri gertatzen zaizu zerbait, ari zara zuri gertatu zaizun edo agian entzun duzu zerbait kontatzen, baina gero horri zurea jartzen ari zera, ez, idazle bezera, ari zera hori nolabait lehuntzen, ari zera hori pulitzen, eta bai, gero, egia da, gidoigile urtek zerbait ona eman badidate izan da, hain zuzen ere, eta zukotuak izori, ohitu iten zehala hori, ez? Oso estilo zuzen, labur, kontundente eta barra erabiltzen, ez? Eta 6-7 urte izan dira, eta egia da, gidoietatik atera nahi zenetik, ba, nire prosa ere alako ateratzen. Nabaritu duzu aldaketa bat. Nabaritu asko, bai. Bai. Poesian ez, eta gertatu zaita egiaz, azkeneko poesia liburua eta gero idatzi nahi nuen beste poesia mota bat, eta azten nintzen gauza narratiboakoak idazten, eta irakurtzen nuen esaten nuen, hau ez da poema bat, hau ipui bada. Eta hor dut, deskartatzen nuen poema bezala, eta ipuin bezala iritsitzen hobeto funtzionatzen zula. Beste ezaugarri badak, dialogo asko dago. Ezin bestean ere, hainbeste urte eta gero, eskarmentu hartzen duzu, trebatzen zera, eta askotan, ba, hori ez, iaia batzutan ere antzerkia edo dialogoa ematen du. Egia da, ebitatzen dudala, deskripzio gehiegi, esan oso zuzenean sartzen naiz akziora, saiatzen naiz dialogoen bidez, personajeek esaten dutenaren bidez, personajeak ja nolakoak diren azaltzen, eta neurri batean ez dago ere giro gehiegirik, ez dago, ez da derrepente zerbait arraroa gertatzen ez, oso hori ez, behar bada ikasketa horrek takitonerako, txarrerako, baina hori eman dit, eta momentu enten ikustet bueno, oso baliagarria dela era horretan idazteko. Dena den diferentea da ez, dialogoaren pixua telefikzio batean demagun bai. Edo liburu batean, ez? Bai, bai, telebistan, bueno, betelan asko dago, eta ipuinetan, ba, bueno, saiatzen ez betelanik ez egoten, ez? Nola baite, dana esan beharrekoa esaten eta zuzen izaten, eta bueno, telebistan gertatzen zena zen, mila bider esanako gauza, berriro bat abestari kontatzen zion, gero beste abestari, gero, eta bon, azkenean, telefonoa beriado. Da, ordu bete gartzan, eta bueno, izketa aldi asko soberakoa ziren, baina. Horri, hizkuntzarekin lotuta, egia da, liburu honetako narrazio modua oso zuzena dela, ez dago lako edergarririk, lehen itzen dugu, ez libreskotik ere ISB bilizeala. Hizkuntzaren autu zuzen, azkar, zehatz hori, zure ustez bada zerbait kontutan hartu beharreko, hau da beti esaten da euskeraz idazten dugunok soziolinguista badara magula barruan, txikia da hundia, hori badu zure kezka, edo historia horiek kontatzeko behar zenuen registroa da eta kitxo. Gauza asko izan dira, ez?
Registroa bai, ze nik uste era horretako goza kontatzeko hobeto funtzionatzen dula. Gero ere egia da, momentu jakin batean ere, ba, alako gogoeta bat egin nuen, ja, banera man urte batzu, banera matzan, liburu batzuk, eta alde horretatik, hori, zentzazioa, irakurleen gana ere zirela iristen. Askotan oso gauza librezkoak, ba, goratzen naiz, niretzat, bueno, decepzio puntu bat izan zen, ba, Urra Pinotxo hori bezalako liburu batekin ez nuen, hola, oi hartzunik ia jaso. Eta momentu batzuetan ere esatez, jo, gustatuko litzaidak ere jendearen gana iristea, eta zerbait zuzena idaztea, eta jendeari gustatzea. Horrek ez du esan nahi, idazten duena esaten detela, jo, idatziko jendeari gustatzen zaiona, ez idatziko eta idatzi nahi duena, baina bai nahi dut argia izatea, jendeak irakurri ahal izatea, gero ere egia da, bueno, pasan intzela, gire egintzaz aparte, ba, Tolstoiren testu batzuetik, eta hor du, oso garbi ikusi nuen ere egia da, ba, bueno, azkenan jendearen gana iristeko eta historia kotidiana kontatzeko eta soiltasun bat lortzeko ere, ba, bueno, prozesu bat dagoela eta azkenean naiz eta nik ere adibidez Oneti bezalako idazle bat asko maite dudan eta Oneti alde horretatik da ba, esaldi bat abestearen atzetik idatzi eta hurrengoan zetorriko den zesango du nola bukatuko den ez dakizun idazleietako bat ba, bai erabaki nuen gauza zuzenagoak eta zentzilagoak idatzi nahi nituela ez eta momentu jakin baten ere bezatu, bueno, eta 15-20 urte pasadira liburu horretatik eta badazkat ere kontatzeko gauzak. Mm-hmm. Eta zuzenena hori da, ez? Estilo hori. Gero ere egia da, bueno, ba, zenbait klasiko zar ere irakurritakoa naizela eta beti harritu naiz latinek hasten genuenean ez dion erreparatzen gehiegi. Baina gero konturatu naiz ze ondo egituratzen zuten, ba, adibidez, goratzen naiz Tazitoren analak irakurren ditun, desu, jo, ze ondo idazten duen jende honek. Gai da, 10 lerroko parrafo bat egiteko, ez dago itzarrarorik, ez dago zailtasunik, baina ze ondo egituratzen dituen aditza, koma, eta ze ondo ulertzen da. Eta orduan pesatzezu, bueno, nun dago idazketaren gakoa, zer da idazle hona izatea, zer da idazle hona izatea, Follnerrek bezala idaztea, eta ia inork ez ulertzea, edo beste estilo bat hartzea, eta igual, nire buruan zegoen ataka hori izan, zatezu, badiru idazle hona dela Zogna, zergati, jo, iuna delako. Edo ez dala kondu lertzen eta orduan pentsatzen dugu, jo, ez zehona dago. Eta aldiz konturatu nintzen, jo, eta irakurtzen dezunean ez bakarrik klasiko latinoak, 19. novela eta Tolstoi bera edo Dostoieski, ez dute erabiltzen hizkera bat zaila, ez dute Madame Bovary bera ere hizkuntza nik esango nuke nahiko ulerterretxean idatzita dagoela. Eta konturatzen zea posible dela, Txehov bera, ez dute, posible dela hizkera argi batekin idatzi eta eraberean sakontasuna aukitzea. Beste gauza bada lortzea, ez? Hori da zaila, ez? Baina bai idazleietatik abiatuta pentsatu nuen posible da argi idaztea eta era berean gauza sakonak esatea. Orain arte koste egiten zitzaidana, niri ere askotan ere trampa badago libreskoan iritzen zaik, claro, bermatzen bazera ez dakiz ze autore edo Borgesek esaten zuen eta edo honek esaten zuen hartan trampa txiki badago ze beraiek duten indarra ari zea pixka bat zure aholgunea beraien indarrarekin bermatzen, ez? Eta modu realistagoan idazterakoan pentsatzen unez, hemen ja ezin dezita bat, ez diot ez dakin dori epamena egingo, hemen da kontatzen ari naizena edo, indarra daka eta ez dauka. Edo poema bat idazten detanean, Greziari aipamen bat egiten badiot, ba bai, horrek betetzen du, baina trampa txiki bada, ze azkenean, bai, Greziak asko esaten digu, baina poemak berez indarra du. Eta erronka horretan, ba, bueno, hasi nintzen beste mota bateko gauzak idazten, eta bueno, ba, azkenean, azken aldian, ba, bueno, gustora nago hau idazten, naiz eta esan dago, ba, honet irakurtzen asko disfrutatzen dudan. Zen, ez de esan nahi horrekin esatela ez, honek ez du balio, ja, ez. Momentu honetan nik beste zerbait bilatzen dut eta horri heldu diot. Aipatu zu, Tolstoiren testuen itzulpena eta bar, itzulitu zu Don Delillo, Koetzen. Bai. Itzulpen lan horrek, Juan Xabier Olarrarekin komentatzen genuen hori, posible da idazle izatea itzultzaile izan gabe, da galdera bat, pixkat kontun kategoriko eman dezakena, eta bestea da itzulpen ariketa horrek zer ematen dio idazle bati. Bueno, hemen itzultzaile espezialista da dago, eta berak, eto jakiko du erantzuten, baina itzuli, bai, nik uste gainera, eta idazle on askori handuk ere askotan aipatzen du. Itzultzea oso ona da aberastu egiten dizulako, aberastu egiten zaitulako.
planteatzen dizkizulako hizkuntzarekin problema asko, adierazkortasunarekin problema asko, eta horrek trebatu egiten zaitu. Eta gero, claro, azkenean itzultzen dituzunan egileak egia da betiko leia dagoela, ez? Traidore, traditore, baina euskerara ekarri behar dituzu eta askotan gertatzen da ingelesez itzuli dutelako, ba esaldi asko itzultzen dituzu dauden bezala, zuzenak dira, baina euskeraz konturatzen zaiz dutela funtzionatzen. Horrela irakurleari arrotzak egingo zaizkiola eta azkenan ba zurera ekarri behar dituzu, euskeratu behar dituzu eta pentsatu behar dituzu euskal irakurle batek irakurriko ditula eta nolabait itzulpena bikoitza da, batetik destifrazio prozesua dago, destifratu behar duzu zer esaten duen eta bestetik dago, ba bueno, behin destifratuta nola jarriko nuke eta nola ulertuko luke hobetu irakurleak. Eta ez nola ulertuko luke irakurterrez zentzuan, esanak gurean asko erabiltzen den hitz bat, ez irakurterreza, ez nola ulertuko luke argitasun zentzuan, euskeraz hizkuntza bakoitzak bere mekanismoa dauzka, bere trukoak, bere zaugarriak, eta askotan ezin dituzu itzuli gauzak dauden bezala. Poesian adibidez askotan esate, jo, Lizardi ze poeta naden euskeraz dakigunontzat, baina behin Lizardi itzulita eta Puskini buruz gauza bere esaten dute, ez? Bai, poeta ona da, baina ez da inbestekoa, baina esaten dute Rusiarren, nola ez, Puskin errusieraz ulertu behar da. Lizardi gauza bera da. Orduan, beti galtzen dira gauza, baina zu saiatzen zera nolabait destifratze prozesu horren ondotik ere, ba bueno, alegia nola delillorekin hasuan, ba nola izango litzateke delillo euskeraz. Esaten duzuna ez da delillo itzuli dut eta horrela da, ez esaten duzu nola delillo behin irakurrita eta destifratuta nola ze soinu ukiko luke euskeraz. Eta saiatzen zera nolabait soinu hori ematen. Alegia delillo paseo Salamancan bizitzan balitz nola idatziko luke. Euskeraz jakik, Santo Tomas Lizeora joan izan balitz, eta literatura gustatu izan balitz aio, nola idatziko zuek. Ba, Ariz Gorrotxategi bezala. Bueno, azkenan, beste batek itzuli izan balu, bere egia da zure estilora ekartzen zula, zuk badazkazula zure mania, zure zaugarriak, eta egiloiek ere ekartzen dituzu zurera, ez? Beste batek itzuli izan balu, hori da niretzat beti misterio bat izan dena. Oskar honenan sari aktore honentzat. Ze ondo dagoen, zelan ona egindun. Eta nik beti nire buruari galdetzen diot, baina ez dugu zitu ikusi beste aktore batzuk paper hori egiten. Ez dakigu, ondo egindu. Baina gian honeko betu ingozun. Eta beti saritzen ditugu, ez dugu, bueno, hori da. Sinesgarri egindu, oso ondo dago, agian beste bateko betu ingozuen, ez dakigu. Eta, kasu honetan ala da, ez? Bueno, nik eman diot soinua, ez? Nik eman diot auspori. Baina, bueno, beste batek itzuliko balu, beste gauza bat izango litzateke. Bi teoria daude, poesia da itzuli ondoren galtzen dena, esate dute batzuek, eta beste batzuek esate dute kontrakoa, poesia da itzuli ondoren galtzen ez dena. Eta hori beste seminario bada, beste gumaterako seminario asko apuntatu duenak. Badago beste gauza bat, asko gustatu zaidana baita ere, eta da, bertso hop izeneko ipuin badago. Eta bertso jopen, imaginatu dezakezuen bezala, gaia bertsolaritzaren inguruan ardaztu dago, pertsonai bat bertsolaria da. Eta atzo, lehenago hori komentatu dugu ez, ze arraroa den, edo ezakitzuei arraroa ezaizuen egiten, euskal literaturan, euskal zidatzi ditugun liburuetan, oso bertso gintza gutxi dagoela azkeneko urtetan, ez dago personaje bat bertsolaria dena, bikote bat ez doa inoiz, edo oso gutxitan bertso saio bat ikustera, edo ez dute hitzetik hortzera jartzen, edo... Ez dakit, hor badago bi munduen arteko disoziazio bat, ez? Eta niri oso deigarra egiten zait, ez egotea arketipo bat, Fernando Amezketarra den bezala, baina gaur egungoa, bertsolaria dena, ez? Sancho Panza bat, edo Don Quijote bat, azkenean bertsolaria da, road movie bat egiteko, personajea proposa, bertsolaria batetik bestera dabil, bertsolaria harremanetan dago jendearekin, bertsolaria garrakazta dauka, bertsolaria masiboa da, bertsolariak hitzarekin lana egiten du, eta lare idazleok ez daukagu interesazko mundu errekiko. Eta ipuin honetan, sartzen zea bertsolaritzen bete-betean, modu oso kritikoan, interesan, berda? Nahiko kritikoan. Nola ikusten duzu hau... bertsolaritzaren da eta literaturen arteko teorian itzala nabez duten bi mundu egin mesfidantza. Bai, egia da, bi mundu
bi konpartimendu estanko direla, ez? Badiri bertsolaritzak, bertsolariak bere aldetik daudela, idazleak bere aldetik. Egia da hitza zubi dutela, elkartzen dituen elementu dela, baina bi lan egiteko oso modu diferente dira. Idazleak bakarrik lan egiten du, egia da hori, ez? Zinematografikoki eta bertsolari dokumentalean, eta bai, egia da, islatzen degula bertsolariaren bakardadea, baina, bueno, bertsolariaren bakardadea zarata zinguratua dago, idazlearena ez normalean. Idazleak idazten du, eta idazten duenaren nolabait oihartzuna edo harrera oso epe ertain edo luzeko prozesua da. Bertsolariak edo zer kantala txaloa jasotzen ditu, berdin da ona edo txarra, zana, diferentea da. Eta gero igual ere badago banidade kontu bat, ez? Egia da, ba, bertsolariak gai dira 10.000 pertsona areto batera eramateko, gu gai gera, ba, eta gaur jende asko dago, ba, hori, ez? 10 lagun biltzen baditugu, pozik. Bai, zergatik, ez? Egia da, azkenan igual ere badagoela inbidia punto bat, ez? Neurri batean, ba, bueno, ez? Entzula, bai, ba, bertsolariek, bueno, oso ondo antolatu dute berea, lortzen dute jendea erakartzea, badute sare zabal bat, literaturak ez duena, ez? Baina, era berean, literatura ez da ere bapateko gauza bat, ez da 200 pertsonen, 1000 pertsonen aurrean gertatzen den ikuskizun bat. Niretzat ere, literatura beti izan da otoitz bat bezala, otoitz bat, zentzu, esan honuke, bakarrik, ez? Nik irakurtzen dut, eta nire disfrutatzen dut, irakurtzen dutan horrekin, eta gero, ba, komentatzen dut, iruzpalau lagunekin, eta bueno, alde horretatik literatura da, esango nuke hori, ez? Nire otoitz txikia, eta ez idatziz bakarrik, ez? Eta irakurtzea batez ere. Eta bertsolaritza publikoa da erabat. Bertsolaria sortzen den momentik, bota egiten du bertsoa. Publikoak txalotzen du. Eta gero gainean, noiz baiten zuenean, Oteiza liruratuta zegola, bertsolariek lebizi pentsatzen dute bukaera, eta gero osatzen dute bertsoa, jode, ital, ez? Eta nire esan du, jode, ba historian sortzaile guztiek egin dutena, ez? Baina beti dago lako, jode, bertsolaritzak badu alako misterio taupada txalaparta harima bat, edo. Eta hori, ez, Oteiza hori esaten non baita irakurren da, zenu, jode, ba denok egiten deguna, ez? Normala, ez? Lebizi bururatzen zaizu bukaera, eta gero osatzen duzu. Ez dauka misteriorik horrek, baina, bueno, egia da, bertsolaritzan ere balako sublimazio prozesu bat badagola. Gero, bueno, ipuinean beste gai bat ukitzen dut, azkenan, ipuinean protagonista da, enkajatzen, bertsolaritza munduan enkajatzen ez duen personaje bat, bueno, esango nuke arrazoi ideologikoen gatik. Baina, semanitan egin zuten, atera zuten, PP-koa zen bertsolari bat, bueno, hau ez da gauza bera, personajea da, esango nuke, disidente bat, komila artean, eta, bueno, ba, niretzat, Brianen bizitza bereziki miresten duen persona bat entzat, ba, bueno, disidenteak, eta beti dira oso personaje maitatuak. Baina, bueno, azkenean, eta ipuin batean baino gehiagotan agertzea, nire gain nagusietako bat azkena hori da, ez? Nolabait, individua taldearen aurrean, erkatzen denean, bertsolaritza aukeratu dut, eta ez kasualidadez, eta banekien ipuin honetaz galderaren bat egongo zala. Baina batez ere, karo, bertsolaria hor dagoenean, eta 10.000 pertsona azkanean hor, ez da erresagoa txaloa bilatzea, hori da, ez? Ez da erresagoa gai bajartzen diotenean, ez da erresagoa, adibidez, zure anaia kartzelan dago, eta bisitatzera zoaz, askotan atera den gaia. Ez alda erronka bezala borobilagoa esatea, nik nire anaia maite dut, baina egin duena etzai gustatzen. Eta sortzea horren artean dialektika bat, eta bertsolariek hori egin dute beste terren askotan sexuarekin, gai askotan egin dute buelta hori, baina orokorrean gai horrekin ez. Eta karo, areazoa zenean eta alako gai bat jartzen dizutenean, bazkenean, esango benuke, masak 10.000.000 jan egiten dute individua, jan egiten dute askatasuna eta kontzientzia, eta azkenan erresiagoa da kantatzea jendeak entzun nahi duena, zuk benetan pentsatzen dezuna baino, ez. Eta, bueno, ipuina batez ere hori da, ez, egia da hori, bertsolaritza izan ziteken edo izan ziteken beste gai bat, ez da kasualidadez bertsolaritza izatea, baina atzetik dagoen gaia, ez da ipui bat esateko begira bertsolaritzan zer gertatu den, da ipui bat gehiago esateko begira zer gertatzen den persona batek horrako egoera bati aurre egin behar dionean,
bazkenean zeiten da, ba, kikildu daiteke edo esan dezakez, nik esango dut esan behar dudana. Baina hori ez, koste badak horrek, orduan, bueno, horrekin jokatu dut, ez, ipuño horretan. Ba, egia da, personaia askoren konportamentua dela bilduma honetan, eta bueno, horrek egiten ditu baita ere humano, ez? Dai. Oso identifikagarri gure aldetik. Gero polita, ipuño horretan, personajak askotan, bai, esaten du zer sentitzen du, baina askotan errimak erabiltzen ditu. Eta hori, mekanismo oso polita iruditu zitzaidan, ez? Zanuen, hau gertatzen zait, ba, osatuko nuke alako bertsoa, eta ematen ditu lau errimak, eta bueno, errima horiekin irakurleak imaginatu dezak, ez? Baina askotan bertsolariak egiten duena pista hori eman errima horiek eta hor utzi, ez? Eta, bueno, iruditu zitzen rekurso, bueno, oso ondo funtzionatzen zuen rekurso bat zela, ez? Errimaren bidez, nolabai sugeritzea ze sentitzen zuen. Da, ba, oso ipuin ederra da, horregatik harritzen hau jende gehiago, edo idazle gehiago ez egin izana hurbilketa hori, ez niko guan dudalarik, urruerrak, gogoratzen naiz hor bertsolari zahar bat agertzen zela, hain giru epaltzaren nobelan, eta gero... Hombre, betiko borrokada, da mundu rurala eta mundu kaletarra, ez? Eta, esango nuke hori, ez? Ba, Saizar Vitoriak eta Txillardegik bereak egin zituzten garaitik badirudi, betiko erronka hori zala, ez? Garoatik abiatuta zan, nolabait, euskerak kaletarra zala, euskerak balio du kalerako, balio du ez da baserriko hizkuntza. Pauso hori eman dugu eta nik uste literatura alderretik oso kaletarra atera zaigula. Eta neurri batean bertsolaritza naiz eta asko modernizatu den, nik uste oraindik gure subkonsientean lotzen dugu tradizio, nik uste bai, ez orokorrean, lotzen degula tradizio zea batekin, ez? Baserritarrago batekin naiz eta gaur egun ez duen zer ikusirik alde horretatik. Eta idazlea berriz, ba, bueno, beti gaude borroko horretan, ez? Kaletarra, modernoa, vanguardista naiz eta izan daiteken, bertsolaritzan ere, baina jak eta kaletarra eta aipatu ezun eta ja gure publikoari txanda pasa aurretik grosekoa zera zu donostiarra naiz eta lezon bizi. Donostirekiko zure harreman literarioa zein da? Esan nahi dute, Donostia literaturan ipuñetan jartzen duzunean, ez da batzutan ez aipatu Donostia, edo inguruak, edo gure inguruko geografia kaletarra. Zein da zure harremana? Ze bentaja, ze desbentaja, nola afrontatzen duzu? Donostik funtzionatzen dizu fikzioan, arazoren badaukazu, nik bai horregatik galdetzen dizu. Bai, hombre, a ber, bere buak dazka, Donosti hiri bada, baina 40.000 biztanle dazka, eta azkenan herri txiki bada. Eta ze motatako gauza idatzi nahi duzu, ba mugak dazka. Nire kasuan hori, asko kostatu zait, zerbait nire hirian kokatzea. Eta gero egia da, ba, bueno, ba, Donostik hori daka, ez? Bueno, lehen dokumentatzen ginen, olatu talka, tal, badagola Donosti bat oso hori, ez? Oso, bueno, ez, kanpora begira, oso distiragarria, oso polita, oso... Eta alde horretatik, bueno, igual funtzionalezak, novela beltz baterako ere horre badago ironiarako eta hipokresierako ze asko, ez? Nire kasuan, bueno, azkenean, Donosti niretza da hori, ez? Leku fisiko bat, nun nire oroitzapen gehienak eta gauza asko biz izan dituan, eta azkena hori, ez? Novelan, ipuin bilduman, ba, bueno, ez? Leku asko erabiltzen ditut, eta hor kokatzen dut, ez? Egia da, nik grosi faltan gehien botatzen diona da, itxasoak zipristin du egiten zituela, lehen, orain, ez? Orain horatu hau denean, itxi egiten dute dena, eta zinezkoa da, ez? Hain garbia da, ez da dira inorril, ez? Bueno, bai, egia da. Edo bai. Baina pena da, kau, nire adibidez, txikitako oroitzapenetako asko, ba, olatu ez zipristinarekin, eta rapatuko nahu, ez nabar rapatuko, horrekin lotuta zeuden, eta egia da. Gero, oberako, ez, azkenan kursala egin zutenean, eta ondartza, eta oberako izan dela, baina asko aldatu da, ez, eta momentu batan konturatzen zea, ba, txikitan ezagutu zenuen, basogona zuri lasartekin gertatu zeizu, txikitan ezagututako mundura, jo, desagertu dela, ez, eta bakarrik geratzen dela zure buruan, ez. Eta neurri batean, ipuinetan, ez, eta badauden gaurko referentziak, badaude ipuin batzuk, bai, berreskuratu ditula alako hori, ez, nik gogoratzen dudan auzoa, ez. Eta literarioki, jo, ez dakite, Donosti, hombre, Bilbo alde horretatik asko emankorragoa izan daiteke, seguruena, ez? Izorratzen ari dira pixkanaka Bilbo ere. Igual izorratzen ari dira, bueno.
Ba, onda, bueno, langabezia, krisia, bueno, galdera gehiago badauzkat, baina nahiago nuke ezakit, norbait animatzen bada kontra egiteko besterik ez bada ere, fin, ezakit. Etikoa, oso ondo azaldu. Bueno, pentsatzen duten bitartean jarraituko dugu beste pixka bat. En momentu batean, erruduntasunare, bueno, gainetik pasa dugu, ez? Hitz egin dugu sistemarena da errua, eta hor ba daude bi ipuin bereziki gogan ditudanak gaiarekin lotuta, bata hori, ez, azken ipuina, nolabait, ikasle batek txantaia egiten dio, nolabait, irakasle bati, eta irakasle horrek behin eta berriro, personaje askok bezala, bere burua topatzen du zuzena denaren edo erosoa denaren artean, erabaki bat hartu beharrean. Baina gero badago beste ipuin bat, esango nuke ipuin oso kuriosoa, oso imprevisiblea, dana erruduntasuna eta txakurra edo, no? Hori, hor beste erabatekoa da, erruaren transferentzia ez da, ez zaio sistemari egozten baizik eta pertsona bat bere buruaren baitan proiektatzen duena, erru hori gaina modu hipokondriako edo ez dakit, desmesuratu batean, ez? Bai, oso ipuen kafkianoa da zitzu horretan, ez? Bestaldegia da, errua proiektatzen dugunean, badibidez orain bereziki Trumpen kasuarekin, bakaro, Trump dakago, ez? Eta eno pasatzen dugu, ze gaiztua den hori, ze txarra den Trump, ze razista, ze homofoa, ze tal. Eta egiten duguna da, gure erreduntasunaren transferentzia bat. Oie dira txarra, jo, politikoa, jo, ze ustela dira, ze gaiztuak, ze tal, jo, ze oiek dira txarra. Eta askotan ez dugu gogo eta egiten guk berdin jokatzen degula, ez? Eta alde horretatik, nik ikustituanen orain hori, ez? Jo, ba, Le Pen, Trump, tal. Eta badirudi ezer ezetik atera direla, ez? Jo, eta azkenean, pentsatu behar duguna da, jende asko horren atzetik dagoela, jendeari gustatzen zaio, erakartzen dio, Trumpen ideiak badakate atzetik publiko bat. Eta behar bada, ipuina horretan gogo eta desmesuratua da, baina askotan igual ez da txarra, eta naiz eta oso kristau ematen duen, ez, erruaren kontuak, errua baino da, gogo eta bat egitea, zergatik, ba, eta aurreko nobelakin askotan esan nuen koherentziarena, ez, zergatik esaten ditugu gauza batzuk, zergatik definitzen digutugu idea batzuk, eta gero gure jokabidea ez da horrelakoa, ez. Nik asko nabaritu eta adibidez, eta agertzen dira seme-alabak dazkazuna, seme-alabek galderak egiten dizkizute. Eta hau, zergatik, eta nola da, eta hau, eta zergatik edaten dezu ardoa, eta zergatik erretzen duenek, eta horren konturatzen zea, ez dula hainbeste garrantzi egiteak duela, esan, eta aurrek ez dutela hainbeste esaten diozunari kaso egiten ikusten dutela. Euskeraren gaiarekin askotan, euskeraz hitz egin, parkean oso ohikoa, eta gero jende gehienak erderaz egiten du. Aurrak ze ikusten du? Ikusten du, helduek gauza bat esaten dutela eta kontrakoa egiten dutela. Orduan, iristean momentu bat, konturatzen zehala hori, ez? Jo, guk ere antzera jokatzen dugu, askotan esategu, bai, ni naiz progresista, ni naiz ezkerzalea, ni naiz ez dakizer, ni nahi den mundu hobeagoa, ni nahi den dal, baina gero konturatzen zehala, baina benetan nahi dudana, eta hor bazegoen iragarki bat osona rock kant, bueno, heavy kantari bat egoratzen zuen kotxe batean doa, eta txo bat agertzen da, geratzen da, oso adukatua, oso ez dakizean, eta gero iristen da kontzertura, bera da bezlaria, eta azten da, abeste, puta sociedad, alako, eta atzean leloa zen, a todos nos gusta vivir bien, ez? Eta hori da, ez? Azkera esatezu, bai, ze puta semea, ez dakizean zer ura, baina atzetik dagoena da, bai, baina ez nazala okitu, bai, baina nik ondo bizi nahi den. Eta hori esatezu, ez zailaren koherente izatea, ez? Eta gai horrekin oso obsesio ban duenez, azkenan errua ateratzen da, ez? Eta personaje dutena hori da, ez? Azkenan da, nahi dut egin beharko nukena, edo borrokatu behar dut nik zuzena den horren alde, niretzat zuzena den horren alde, baina oso zaila da, atzeti dagoena da, hori ez, erosotasuna, bereko ikeria, inkesta bat egingo balute orain, mundua hobetzeko zein beharko litzateke, segurona, mila pertsonatik behatzi dundara 80-ek kointzituko genuke, ez da gehiago zerik egon, ez da gehiago gerrarik izan, ez dezatela inor bortxatu, ez dut,
denok ontzituko genuke, baina gero, esatezu, nola da posible denok gado segonda hori ezinezko izatea. Zerk faiatzen du hor, sistema, hori da, sistema, baina sistema oso erretxea da esatea sistema, baina agian gu gera faiatzen dugunak eta egiten duguna da sistema, oso erretxea da, transferentzia hori, erruaren transferentzia hori oso komodoa da, eta, bueno, nik uste, badagoela zer pentsatu, zentzu horretan. Amore emate, eguneroko amore emate txiki horiek dira larrienak esango zenuke? Askotan bain konstientea direlako, edo amore ematezu eta beste batzutan ere gauzek egiten dituzuen kontzienteki, ez? Eta etxera konturatzen benetan oso kontraesanean dagoela esaten dituzuen gauza askorekin. Eta gero, ba, diplomazia dago, azkenean etxera bakarrek bizi, jendearekin bizizera. Agian zure ondoan dagoen irakasleak edo langileak ez duzu bezala pentsatzen, baina nola horrekin lan egin bardezun, ba, askoz diplomatikoagoa da, berarekin ondo moldatzea eta nolabait harremana alde horretatik bideratzea, ez gau? Eguneroko bagin elkarri esaten pentsatzen deguna, eta zer aldatu behar degun, eta ba, segurona elkar bizitza oso zaila izango litzateke, ez? Eta askotan, ba, bueno, bilatzen dugu diplomazia bide hori, ez? Ez zuk, ez nik, bueno, tarteko bat, eta horri zibilizazioa esaten diogu, ez? Eta funtzionatzen du, baina, bueno, kontraesan askorekin. Kontraesan horien habitata batzutan familia da, ipatu duzu, semea labak, eta badaude baitare ipuin pare bat, ez? Nun oso ondo dizlatzen den familiaren makulu eta aldi berean kaiola izaera hori, ez? Zatea, ez hemen egitura familiarrak babesten zaitu, baina babesten zaituen prezio baten truke babesten zaitu, ez? Eta askotan behar bada hori da paralisi bat eragiten duena. Bai, bai, azkena gauza batzuk ematen dizkizu eta beste batzuk kendu, eta askatasun aldetik egia da, hori ez, bueno, familiak exigentzia badakaz, eta ipuineko protagonistak hori dakatez, badibidez, semealabak dazkan bikote batek bere maitasunaren zua pizten jarraitzeko bazailtasun asko dazka, azkenan rutina asko dazka lako aurrek, harri horrera manau egin, ez dakizera inglesera, honea area, gauean lerre egin da zaude, eta iriztea momentu bat hori ez, rutina horrejan egiten zaitu eta esatezu, jo, ja ez dugu maitasun egiten, ja da hori ez, larrua jo, azkarazka, gauzak egiten dituzu ja inertzia batekin, eta askotan ezpazu frenatzen eta esaten, kontxo, hemendik ez goaz ondo, zerbaitin behar dugu, bilatu behar dugu, denbora, bilatu behar dugu, zaindu behar dugu. Oso tipikoa da, guraso bezala, ni askotan jendearekin topo iten dut, eta ze modu zaurrak, ondo, eta zaurra, eta hau, eta nundu, eta ze bat urte, eta ez dizut ezutaz galdetzen inoiz, ez? Ja, orduan, aurra dira eguraldia bezala, oso komodoa dira, aurra badazkazu, jendea galdetzizu aurri buruz, eguraldiari buruz, ez dizut inoiz zuri buruz galdetzen, ez? Eta da, bueno, gai bat oso ona, ezertaz ez hitz egiteko, edo benetan pertsona horretaz ez hitz egiteko, ez? Eta iriztua momentu bat esatezula, ez nahi zaurrak bakarrik, ez nahi prolongazio bat, pertsona izaten jarraitzen dut, ez? Eta nahi dut jarraitu pertsona izaten, da oso zaila da hori, ez? Aurrak izatea, askatasuna mantentzea, bikotearekin harremana, gauz horiek gestionatu inbar dira, ez? Eta gestio horretatik sortzen diren txispak arazoak eta badira ipuinetan agertzen direnak, ez? Badago baita ere ipuin bat oso kredito bat momentu batean, ez? Eta pertsona bat kredito bat behar duena eta berak mesedeak egiten ditu, baina berak dirua behar duenean ez dago hain garbi emango te dioten, eta oso iruditu zait gaur ipuin guztia bezala, baina hau oso gaurko gizartearen eta krisiaren baitan bete-betean sartzen den ipuin bat. Duela urte batzuk eta egurra Pinotxoriren garaian, eta esango nuke inork ez zuela idazten, ez gurean eta ez inguruko literaturaetan ere. Etzegoen edo idazten zena, horri buruz idazten zutenak ziren pixka bat bazterreko idazleak. Eta horrein bat irudi zentrorago etorri dela eta lehen gai hori jorratzen atzuten idazleak ere modu hortara edo tematika hortara hurbiltzen nahi dela. Ez dakit sensazio hori izan duzun. Bai, gero ere egia da, adibidez, azke garaian asko irakurrietan egile bat, eta nik uste eragina izan duena bat Txirbez izan da, ez? Eta nik uste Txirbez horreta maixua dela, ez? Maixua da batetik, ze azkenean esan dako, ez? Estereotipoa jartzen dugu, enpresaria da gaiztoa eta langilea da ona. Eta berak neurri batean buelta ematen dio, ez? Eta bere enpresariek, askotan, bere enpresariek iragan ezkertiar badute, semalaba dazkate, semalabak oso ondo bizi dira,
Eta askotan ahotsa ematen die enpresari hoiei eta oso ondo konturatzen zea ze kontrasan handia dazkagun, ez? Eta gainera, bueno, nik uste Txirbes horretan maisua dela, ez da izkera ulergarri batean hitz egiten du, baina nik uste oso konplejoa dela, ez? Eta bere egituraketak eta ez direla izentzioak, ez? Baina lortzen du nolabait ahots hoiek, kontrasan hoiek oso ondo agertzea, ez? Eta hori da azkenean, ez? Ez dago besterik, gero. Claro, orain dela 15 urte oso zoriontsua ginen, bankura joeten zinen, etxe bat erosi nahi zenuen, esaten zenuen, eta ez badet, eta kreditu ezin badet ordaindu, lasai, salduzu orain erosi duzun etxea, eta ordainduko dizuten ez, bi aldiz gehiago, ba, ekiko ez dirua, eta bizi ginen burbuja horretan, ez dakit, bizi ginen, bizi nahi genuen, ez genuen pentsatzen, gero alako batean krisi etorri dena, esan dago, ai, ama, ez? Baina, bueno, evidentea zan, ez? Esan da, nik uste, matematikaz gehiagik jakin gabe, ikusten zan gai horrek neurriadi batean estandea gintzezakela, ez? Eta garo, gaur egun bihurtu da oso zentrala, ba hori, ez? Jende askori gertatu zaiolako, egunkarietan oso nabarmen dagolako, eta ezinbestean, ez? Eta behar bada, ba hori, ez? Agian fikziozko beste gai batzuk, ba igual orain alde batera geratzen dira, ez? Baina, bueno. Mm-hmm. Bai, galderaren bat entzun detor? Esku altxatu bat, ikusi, iruditu zait. Ez dago alakorik? Seguro? Nahi duzu zerbait izatea, ez da? Ez da, izatea. Ondo guaz denbora, zo... Zenba denbora daukagu. Bo, hori, mira, ondo. Ez dakit galdera den, edo, ja, igual, zuna saldian. Bueno, ez dut eskubitiko lagunak, ja. Bai? Eta orduan, ba, oso deigarri egiten zait literaturan horrekin hasi zaret, ez da? Autofikzioa, autobiografia. Niretzat ezin eskoa da ezer idatzi zurea ez baldin bada, zuk idazten duzu neinen, ez da? Eta aritzekin eta iruditzen zait bere ibildidean gertatu dena, ikustu dutan hori, ez? Zuri eta edo hori gertatu zain hori. Zu bizi duzuna, logikoa da ez da berdina aipatu duzute duela 15 urteko, ez? Eta orduan ba, zure bizitza, ba. Horrek dauka oinarri handi bat. Eta aritzek idazten dituena da bera. Eta nik esan nuke ba, oso konsekuentea da bere mamu bat. Eta hori bere mamu bat, bere egunerokoan. Mamua zentzu honean, hau da, ni horrela naiz, hoi. Horrela pentsatzen dut eta horrela naiz. Eta adibidez, eta banekien ze, bueno, idatzi zituen nian ipuinue, banekien badibidez, ba, bertxo jopena, ba, izango zela izarra, ez da? Eta gainetik geratu da. Eta gainera egun hauetan, eta ipatuko dut. Idazle Donostiarra da, eta patria argitaratu du, ez da? Baina, Fernando Aramburuk ez du irakurriko hori, edo Vargas Llosak ez du irakurriko hori. Eta ez da, ez da aipatuko, ez da Euskal Herrian ez da aipatuko, ba, ipuio horietan, ez da inbeste, ba, bertxolariak ze ondo, jende aurrean, eta bar, urrun gaude, hoi ez da, ez da, bai da, ipuñaren mamia da, ba, ze disidentzia dagoen, eta aritzek aipatu duen, ez? Ni posible dut, 10.000 pertsonen aurrean esan, ni naizena, ez? Ba, lia hori dago, eta ni, ba, bira, uste dut, hori azpimarratu behar dena, ba, koldar hutsarekin gertatu zen. Eta nik uste dut, benetan ekarpena, ez hainbeste, ba, literaturaren, eta, ba, berak hemen gaur esan dituena, nik uste dut oso ondo izlatzen dira. Eta nik uste dut, bozgara joa, zubeti esaten duzu hau dela, eta lapurtu nizun lehenengo egunian entzun izuna, hau direla gau behilak, ez da? Eta gaurko ere, ba, beratuko da soilik hemen. Baina, bueno, gurea da hori ez. Eta ni uste dut, ba, ez dakit nola, baina benetan autentikoa zer. Karo, gaur ere, anekdota esan duenek, sistema, gaur, ikaslat ez da, no, eska, sistema edukatibo. Osea, hori gure egunerokoa da, etengabe. Eta, ni uste dut, aritzen balioa, bere testuetan eta bere bizitzan da, ba, es iari punto, es. Mariano Ferrerek zeukan problema el punto sobre la u
Ba, nik uste dut. Eta, karo, oso zaila da zu izpiluan, ez? Aipatu dituena anekdotak, aurrak, tal. Ez du ezer portatzen bere, zan nahi dut, ezintasuna, edo. Ez uste dut, fikzioa da oso oso autentikoa. Eta... Bueno, gertatzen nahi ez, ba, zinean, ez, gertatzen nahi zen konstrukzion gerinena, ez, ba, olako pelikula, momentu batean, niu, ikusi nuen lehenko aldia gustatu zitzaidan, baina ez dio zein beste, hola, ez, ba, garrantzi ematen, ba, ondo dago, baina, zan dako, ez dugu zan diri kontatzen. Eta gero ez dakiten adina, ozer, momentu batean, olakoak ikusti dituzte, eta ez ez zu, jo, ze ona egia da, ze ondo kontatzen duen, edo, Victor Erizeren, el sol de membrillo ere, esate zu, margolari bat, berese, baino, esate zu, ze ondo kontatzen duen hori, ze ondo dago islatuta hori. Eta, bueno, momentu batean hori, gehiago interesatzen zait hori, horrela idaztea. Eta, bueno, nik uste, zure azkeneko ere, beti oporretanek ere baduela, esan, ez dala betiko arkaitz, badagola ere, nik uste, esperientziaren, bizi esperientziaren parte handi bat ere badago liburu horretan, eta agian adina da, edo, gero ere ez dakit, hombre, Fernando Aramburu, ez nerea ez zaiguruen arkaitzen gauza asko, ez beste askoren gauza asko ere ez ditu irakurriko, ez? Baina, bueno, ez... Okerrago beretzat. Bai, guk ere ez dakit... Ez da bakarriko dira. Ez gara... Aipatu nahi nuen, ba, ez dakit, autor, nola ez da izango, pertsona bat, bali madago, idazten berea, ez baldin. Oso zaila, a ber, era horretako afirmazioak, nik beti zalantzak hartzete, era horretako afirmazioak Euskal Herrian ez da idatzi, ze, azteko esatezu, hori esaten duenak, dene irakurri du, edo dene irakurri bat, esanet, era horretako afirmazioak ez bakarri Fernando Aramburu, esanet, beste donork egiten ditu erean, abia puntua zalantzazkoa da, esanet, gogoratzen ez, beste ejemplo bat, Akirmen Uribek atera zuenean Bilbao New York Blau, Euskal Herrian ez da inoiz horrelakorik idatzi. Eta nire burari izan da, nire gauza zan, olako deklarazioak bere horretan erori egiten dira, ez? Nola esan dezakez hori, dene irakurri dezu, oso zaila da olakorik, ez? Alegia, ni berritzaia nahi, zu berritzaia zea, bueno, berritzaia zara erazateko, dena irakurri deuki behar dezu, esan dezu, na, zenba gauza dauden bazterrean ez ditugunak irakurtzen. Urrutira gabe bat Dylanekin gertatu dena, beste gai bat, baina, bueno, Bob Dylan Homerorekin konparatu dute. Bueno, bai, ulertzen den nondik datorren konparazioa, baina Homero grazka 2000 eta piko urte, Homero markatu du mendebaldeko kulturaren parte oso handi bat, oso gutxira arte, Homero eskoletan irakurri da, Homero hori buruz 2005 urte eduki ditugu azterketak egiteko, eta Bob Dylan 1950 ingurukoa da, 40 eta pikoko, ardun. Konparazioiek egitea absurdo bat dira, esaten ezin da konparatu. Bai, uler dezaket, tradizio horretatik datorrela eta bar, bai, ez, baina Bob Dylan, el Homero del kontuz. Edo Fernando Arambururen goratzen ez patria atera zanean, bajarri zuten el Guerra y Paz del País Vasco, eta nire arte esaten, aber, ezin da konparatu Gerra Napoleonikoak Europa osoa kolpatu zutenak eta Tolstoi bezalako idazle bat liburu horrekin. Ados, liburu gehiago saldu nahi dira, estrategia komertzial bada, baina ez da serioa. Eta gauza bera adierazpen mota hoiekin. Orduan, ez da liburuaren ari datorren, baina askotan igual behar bada gauzak pentsatu beharko genituzke eta hartu zenbat kontraesan dauden esaten dugun horretan, ez? Ezin dugu igual bizi gera gizarke batean oso harin esaten ditugula gauzak, behar bada gloriako minutu hori irabazteko edo arreta bere ganatzeko, baina serioak izan margea, ez? Eta bueno, gauza batzuk ez dira serioak eta esan behar da ez direla serioak eta esan behar da gaina esan daiteke datuekin, ez? Esan Bob Dylan gustatu dakizuke. Baina Homerorekin konparatzea aztakeri bada ezindalako konparatu datuak daude, osea Homerori buruz hainbeste eta hainbeste idatzi da eta hainbeste eragin izan du, absurdo bar dela esatea, jo, Bob Dylan da, regia asko gustatzen zizkigula olako konparazioak, ez dakin hor, el Faulkner Basko, ez dakin hor, el tal, bale, komertzialki bai, baina horren atzetik nik uste seriotasun falta da, hola, ez? Komplejo ere badago, ez, azkenean, el Pola Auster del Antiguo edo el Don Delillo de Gros. Bai, hor bazegon, Wiltol Gombrowiczek esaten zuen, ez, polbera Polonia arrasan. Eta recuerdos de Polonia liburuan esaten zuen, ez. Denbora guztien aiziat esaten, ¿quién es el Baudelaire polaco? No. Lo que hay que saber es, ¿quién era el Ulinovski francés? Nahe. Orduan da esatea, ez. Gu behar dugu idazle poloniar bat, hain hona ze frantxezek esango baitute. Nun dago
Frantziako Ulinoski, ez? Eta bizkat buelta eman gauze, ez? Egia da nerezako ipuin liburu honetan sortzen duen deserosotasun, disidentzia puntu, gertagarritasun, sensazio hori dela ederra, ez? Eta badia bizitza puxka sensazio hori asko esaten dena, baina lortzen oso zaila dena, esatea, hau gertatu da edo gertatzen ari da orain, eh? Sensazio hori ederra dena. Beste galderaren bat? Ulinovski diburuz, edo? Es. Igual, hemen gure artean dago. Polakoren bat. O, Donostiko Ulinovski. Ba, bueno, ba, besterik ez, ba, ez zude komentatzeko, ba, eskerrik asko gaur ona hurbiltzeagatik, nik uste gaubeila baino gehiago izan dela, ba, haukagu talde oso kurioso, ba, nik apuntatu ditut, kontu zolentzerorekin, ze sakamantekaz reziklatu bat da, aurrak kamuflajezko traje bat izan daitezke, baitare, otoitza da literatura eta bertsolaritza meza, eta gero ba, izan gaitezen apurtxo bat disidente gutxinez egunero 15-20 minutuz. Eskerrik asko, Aritz. Zuri, eta